Euskal Kontsumitzaileen Alkartea, 1981. Urtean sortu zen, kontsumitzaileak esparru guztietan babestea eta elkartean helburu hori da, ezta kontsumitzaileak babestea. Gurekin da bertako abokatua Leire Alberdi. Kaixo, Leire. Arratsaldeon. Etorri Leire, arratsaldeon. Leire, gure hipotekei nola eragiten dion, ezta? Interesaren igoera honek, ez? Ze orain sekulako igoerak izan ditugu, ezta? Bai, azkeneko asteetan entzun dugu behin eta berriz albistetan nola Europako Banku Zentralak erabakidun pixkanaka interes hauek igotzen jute, ez? Azkeneko bileran urria amaieran izan zen 0,75 puntu igo zituen eta horrek dakartzan eraginak, ondorioak, eta gehien bat hipoteketan. Lehenik eta baina gian ulertu beharko genuke, zergatik igotzen dituen interes tasa hauek Europako Banku Zentralak? Hori da, Europako Banku Zentralak egiten duena da, noizean behin bilera hauek egiten ditu, eta neurriak hartu gehien bat inflazioa kontrolatzeko. Inflazio hitz gutxitan da, bapatean, ulertu ezagun azkeneko hilabeteetan produktu guztien prezioak igo egiten dira. Orduan, hori pixka bat kontrolatzeko kontsumoa jetxi behar da, eta horretarako dagoen eragiketa ekonomikoa da interesak igotzea, nolabait. Beraz, kontsumoa murrizteko neurri bada, ezta? Hori da. Gutxiago gastatzeko edo... Pixka bat kontsumoa oztea izango litzake momentuko neurri bezala. Eta Euriborra zer da, Leire? Gauza bera da, beste gauza bat da? Hori da, ulertu behar dugu, oso ondo esan duen bezala, lehenik eta behin zergatik igo dian interesak, eta interesak Euriborrean nola egiten duen eragina. Euriborra ulertzeko denok, esan dezagun Europako banku guztiek elkarren artean dirua ze preziotan mailegatzen duten adierazten duen adierazle ekonomiko bat da. Baina honek hipoteketan nola eragiten du? Hipoteka aldakorretan, hau da, interes tipo aldakorra daukaten hipoteka horietan erreferentzia bezala Euriborra hartzen dugu. Hipoteka horien interesa kalkulatzeko daukagu Euriborra gehi tipo fijo bat, bai? Orduan, interesak igotzen badira, Euriborra ere zuzenean igoiten da. Eta ondorioz, hipoteka hauetan eragin zuzena dauka. Hor dator, nolabait... Katea. Katea, Hipoteka guztiei, hipotekak esaten dugunen hipoteka guztiei, ala aldakorrei bakarrik? Hortara ni joan, hipoteka aldakorrei. Hipoteka finkoak dauzkagu alde batetik, hor guk banketxarekin sinatu horretik erabakitzen dugu tipo fiko bat nahi dut, badakigu hipotekaren bizitza osoan tipo hori aplikatuko zaitela, baina aldakorretan beti izango da Euriborra gehi banketxerekin erabakitako tipo bat, normalean 1,5 edo 2 izaten dana. Hori da banketxerekin erabakitzen dugun zerbait. Baina hasieran daukaguna da beti Euriborra. Eta hor dago gakoa. Interesen egoerak Euriborrari eragiten dio eta ondorioz tipo aldakorra duten hipotekei soilik. Fijoak kanpoan gatzen dira. Hipoteka aldakorrak aipatu dituzu, zutituko gara, eta ikus dezagun nola eragiten dien Euriborrak eta gehitutako interes tasa horrek hipoteka aldakorren kasuan, ez da? Adibide bat jarriko dugu, emagun 150.000 euroko hipoteka bat eskatu dugula, 25 urtera ordaintzeko, Euriborrak gehi bat eterdi interesa. Hori da baldintza. Hori da, Euriborra eta tipo finko hori daukagu, ez? Zergatik jartzen ditugu 3 urte desberdin alde handia dagoelako hipotekan noiz sinatzen dan. Eta hau zergatik, Espainiako hipoteka gehienak amortizatzen dira sistema frantsesa deitzen zaionan arabera. Honek zesan nahi du, hipotekaren lehenengo urteetan, guk hilean ordaintzen dugun kuota hori dedikatzen da gehien bat interesak ordaintzea. Eta hipoteka aurrera doan ala, gero ja hori da, hipoteka berari. Orduan, kalkulatuta normalean Euriborrak errebisatzen diala urtean behin, edo 6 hilabetez behin, 2005an sinatutako hipoteka bat azkeneko revisiorekin, oraintxe bertan Euriborra dago gutxo gora bera 2,6, 2,7an. Errebizio honekin 2005eko hipotekari hileko kuota gehituko litzaioke 80 euro gehiago. Hau garrantzitsua da, esan duzu gehituko zaio. Lehen ordaintzen duguna gehi 80 euro hilean. Beraz urtean 1.000 eurotik gora. Hori da. Orduan, desberdintasuna 2011an sinatutako hipotekari 150 euro inguru, eta ondorioz urtean 1.756. Zer pasatzen da lehen urtean sinatutako hipoteka bat? Hasi gea, hipoteka sinatu berri eta gehien bat lehenik eta behin interesak ordaintzen ari gea. Euriborra igo zaigu, ondorioz... 250 gehiago. Gehiago hilabetean. Urtean
2005-etik 2021 dagoen aldaketa nabaria. Hau noiztik hasi da aplikatzen? Hau hasi da, azkeneko errebizioa da Euriborrarena, oraintxe izan da. Jende askori gertatuko zitzaion beraz, lehengo hilean hainbeste ordaindu genuen, eta hile honetan 240 euro gehiago diferentzia izugarria da. Hori da, demagun lehengo urteko urrian sinatutako hipoteka bat errebisatzea tokatzen zaigu aurten, hilero ordaindu beharko duena gehiago izango da, 250 euro inguru. Nahiko aldaketa. Eta hipoteka aldakorraren kasuan hori da, hau da hipoteka aldakorrekin soilik. Hipoteka fijoak kanpoan geratzen dira. Kanpoan geratzen dira. Ikusiko dugu beste adibide batea zer egin genezaken, kasu honetan balin bagaude, hipoteka aldakorra balin badaukat, zein da aukera? Bi aukera daude, ezta? Hori da, bi aukera daude. Lehenik eta behin, erabaki nahi dugu, hau jakin da Euriborra gora diojola, interesak oraintxe bertan gora dijoaztela, berdin jarraitu nahi dugu, edo aldatu egin nahi dugu. Hipoteka aldakorretik finkora pasa nahi badugu dauzkagu bi aukera. Hipoteka subrogatu daiteke, subrogazioa esatean, esan nahi du mailegoa hartu eta banketxez aldatu. Hori egin daiteke. Hipoteka beste banketxo batekin sinatu. Hori da, beste banketxo batekin sinatu eta aldi berean hipoteka berri horretan interesak finko jarri. Kalteak ere ordaindu beharko dira, ez da, bestera mugitzeak. Hori da, honek zer dakarki komisioren bat ordaindu behar izatea. Normalean, banketxe berriak eskatu dezake lehenengo urtean, lehenengo hiru urteetan markatu 0,25 inguru ordaindu behar izatea, edota 5. urtera arte 0,15 komisio mailan. Bigarren aukera, zer egin dezakegu, banketxe berdinan jarraitu nahi dut, baina nolabait kondizioak berritu egin nahi ditut. Banketxerekin hitz egin nahizu, pasa nahiko nuke tipo aldakorretik finkora. Hori da berrikuntza. Baldintzak bernegoziatu, hori da. Orduan, kasu honetan, kobratu daiteken komisioa izan daiteke kitatzeko daukagun kantitate horretatik 0,0, 1 bitarte. Orduan, aukerak badaude, baina kontu ibili behar da, hauek gehien bat komisioi lotuta daudelako eta ordainketa bat egin beharko dalako. Xeriko gara nahi baldin baduzu, jarraituko dugu, beraz, subrogatu edo bernegoziatu. Bi aukera horiek proposatu bizkiguzu. Eta Leire, ni kuriositate bat, posible da orain hipoteka aldakorretik finkora pasatu eta ondoren demagun berriz aldakorrera pasatzea? Galdera ona, nik uste hau banketxe bakoitzarekin hitzein behar da. Eskaintzen dituzten aukerak eta kondizioak betire. Ezin dezagunaztu, beti komisioren bat edo ordaindu beharko degula. Banketxeak beti nolabait irabazerratarako dira eta ordainketak daude beti atzean. Leire, zuen elkartean proposatzen duzue, animatzen duzu jendea kontsumitzaile aktiboa izatera. Bai, beti esaten dugu ez. Aitorrek esaten duen bezala, argiaren kasuan ez dago emaitza zuzenik edo gomendio zuzenik. Beti esan behar da, informazioa eskatu behar da, kontsumitzaile aktibo izan behar da, eta gehien bat ikusi guze egoeratan gauden ez, kontsumitzaile bezala. Zer pasatzen da, etxe bat erosi nahi dut oraintxe bertan, ze hipoteka mota sinatu nahi dut, tipo finkoan, aldakorrean, oraintxe bertan badakigu interesak gora dijoaztela. Ondorioz, Euriborra gora doa. Urrungo urtera behi da, baliteke goruntz joatea. Azkeneko albistek esate dute, Europako Banku Zentralak beste 5 bilera ditula ekainera arte. 5 bilera horietan zer pasatzea dagoen, inork ez daki, baina ziurrenik interesak gorantz jongo dira urrungo urtean zehar baita. 2024erako agian jetxiko dira, baina bueno. Hortik aurrera, auskalo. Auskalo.